Euskal Kazetaritza sariak banatu dira Bilbon aurten Ane Irazabalek eramandu sari nagusia. Arrasatearrak munduko gatazka ezberdinetatik errealitatea ekartzen digu euskaraz gainera eta errefuxiatuek zein emakumezkoek pairatzen dituzten eskubide urraketan jarri du fokoa hainbatetan. Berarekin batera Gervasio Sánchez, Iñaki Iriarte, Mariano Ferrer, Mikel Iturralde eta Euskal Herriko bertsolaritza txapelketa izan dira sarituak. Spoiler, lapurtutakoa ez dute Bai, eta oso polita da gainera profesioko jendearen babesa jasotzea, ez? Eta niri gehien unkitu nahuena izan da inguruan ditudan lankideak pozik ikustea eta oso unkituta nago, oso polita da. Bai, nik uste dut baietz, nik uste dut baloratu dena izan dela borixe, azken urtetan agian errefuxiatuen dramari egin diodan jarraipena eta baina egia esan ni oso gaztea sentitzen naiz eta hasi berria esango nuke, ez? Eta orduan horregatik pixkat hori oso unkituta nago sari banaketarekin. Nik uste dut erakutsi dugula Euskal Kazetariak gai garela iristeko hedabide anglosaxoi guztiak iristen diren toki berdinetara, hedabide handiak dauden tokietara, frentera eta kontatzea gertatzen ari dena gainera euskaraz. Sari bat eskuetan dudala. Eskuetan ez nuen pentsatu hain handia izango zela. Sí, son muchos años. Yo me lo he pasado muy bien. Yo creo que la profesión nuestra es una gozada. Y por lo tanto he sido feliz y me retiro feliz, eso es todo. Isolamendua izango da boladan jarriko duten ezurritea eta hori bera bestaltzen asmatzea zure zerekin nagusiena. Baina sinistu nahi da konplizidade moduko bat sortu ala bilen artean. Begi haundi dizkik, begira da zorrotza, bere atiko hortatik gauza asko ikustezkik, asko sobritu izik ere bai, momentu gogorrak ere bai, eta gero gaien aldetik ere, beti esaten dana, ez? Gure harremana hizkuntzan, humorean eta sexuan oinarritu dala. Halako tripode moduko bat egin dala, eta horren gainean eraiki, eguneroko albisten mundu horretan kontrapasean dantzatu. Herriko bertsolaritza txapelketa nagusia Euskal kulturak azken hamarkada hauetan Euskal Herrian eman duen kultura arloko eventorik handiena, eventu nagusia. Eta urtean behin Barakaldora iristen da. Bertsolaritza txapelketa honek final nagusia. Bertsolazale elkarteak urte hauetan hartu dituen erabaki guztien artean bat aipatzekotan, nik hori azpimarratuko nuke. Hori dute bertsolaritzaren proiektuak eta bertsolari txapelketa nagusiak, sinesgarritasuna. Gainera, irabazi asmorik gabe herriari ekarpen bat egin asmo saritzeak balio erantsia du. Eta ezin ditugu ahaztu sortzaileak noski, bertsolariak, hauek egin duten ibilbidea eta duten maila artistikoa. Eta uste dut azkeneko urte hauetan, sari hauek gehiago bereatzen diotela Euskal Herrian egiten den produzioari, Iropen aurka eta aurreko urte batzuetan gehiago egiten zela Euskal Herrian jaio eta Euskal Herritik kanpo arrakasta lortzen zuten egin. Eta ematen zuen Espainian eduki behar zela arrakasta sari hori eta daba garaia Euskal Herrian lan egin
Euskal Herriko medioentzako lan egin, euskeraz balin bada ondo, zela erderaz, eta saritzea hori, saritzea bereziki egiten den lan hori hemengo mediotan. Eta gainera, uste dut, duela urte batzuk, segurazki, euskarazko produzio hauek, euskaraz ari den jendea etzen sarituko, orain saritzen ari da, ari dira gauzak aldatzen zorionez gure herrian. Izostera begirada bat magalera. A mí hay dos cosas que me gustaría destacar del premio de ANE. Primero, evidentemente, que es una mujer y que los y las compañeras empiezan a reconocer el trabajo que las mujeres estamos haciendo en el periodismo. Ha sido un mundo en el que, y especialmente el sector que ella cubre, en el que los hombres han tenido el protagonismo absoluto. No se entendía que una mujer pudiese poner su vida en riesgo, no se entendía que una mujer cruzase el mundo para informarnos de algo tan masculino como la guerra, y ahora ponemos en valor el trabajo, el punto de vista, la valentía de una mujer que va a países, a zonas en conflicto en las que tiene una doble penalización. Primero, está viviendo una guerra, y segundo, es una mujer, y en muchos de esos países ser una mujer no vale nada. Nik uste dut beharrezkoa zala euskaraz egiten dan kazetaritzak isla berezia izatea, isla berezia duelako, eguneroko egitate bat delako, herri hau ezin daitekeelako ulertu euskaraz aritzen garen kazetaririk gabe, eta euskaraz aritzen zareten diren komunikabiderik gabe. Orduan zentzu horretan, pixkanaka urratsak eta urrats esanguratsuak ematen ari direla esango nuke.